Jaikako bilketa hobetzeko sentsibilizazio kanpaina bat jarri du martxan, Arratiako udalerri guztietan. Gaikako bilketa hobetziaz aparte, batez ere organikoan bilketa nahi dugu hobetu azkenen biltzean 40% baita. Kanpaina honen baitan, hitzaldi informatibok eta kaleko informazio puntuk egongo dira eta baita sortzailean diri bisita presentzialak ere. Frakzio organikoa, frakzio guztien pixuen 40% izanik, Arratian 2% bakarrik biltzen da gaur egun. Orduan hori hobetu leikela iruditzen zaigu, eta gainera ingurumen arloaz aparte kostuak doblek dira. Organiko hori konposta gunea bidali edo errefusa gizan Zabalagarbira bidaltzea.